Kaixo kuadrilla, zer modu zaudete, hementxe gaude, gaur eza igandea, asteazkena baizik, eta oso aste berezian gaude, ze arrotze astea daukagu hemen, hau da, gure euskaldun arrotasun hori erakusteko astea, eta bueno, gu sareko eduki sortzaile digitalok sarean egiten duguna egiten jarraituko dugu, baina bueno, ja probestuta, igandean bideoa izateaz gain, gaur ere bideoa duzue hemen gure kanalean, eta gaur aspaldiko bideo batekin nator, hau da, hauek dira nire topak. Hasi baino lehen, sarreran aipatu dudan bezala, arrotze astea dugu, eta Euskal Eduki Sortzaile Digitalok komunikatu bat eta konpromiso bat azaratu dugu, egiten duguna aldarrikatu, sarea ere euskaraz eta euskaldunon espazio bezala aldarrikatzeko, eta baita gu sarean egiten dugun horri balioa eranzteko. Hori dela eta hainbat sortzaile batu gara komunikatu eta konpromiso hau egiteko, eta gero beste hainbeste batu dira komunikatura. Eta de hecho gure sare sozialetan, adibidez nire Twitterren finkatuta daukat, profilean sartzen baldin bazarete, arkakuso, beste sare sozialetan bezala. Ikusiko duzue, alde batetikan komunikatua irakurtzeko aukera izango duzue, eta baita sinatzaileak. Egunetik egunera eguneratzen doan kontua da, lasai ze joango gara eguneratzen. Baina horrekin esan nahi dudana da, inatzaileen artean hor topatuko dituzuela akaso zuen interesekin lotutako edukia sortzen duten sortzaileak. Beraz, txekeatu, bilatu sare sozial guztietan, baina bereziki Twitterren, baina edukia sortzen TikToken, YouTubeen, Twitchen eta Instagramen egongo garelako, eta fijo badagoela baten batzuk zuei gustatuko zaizuena. Beraz, badakizue, jarraitu, ze komunitate bat ez da sortzen bakarrik edukia sortzen, baizik eta ere behar dugu ikusentzuleak egotea, kontsumitzea, eta animatzen bazarete edukia euskaraz eta euskara ardatz izan da sortzera, primeran ongi etorriak euskaldunon komunitatera alegia. Esan beharrekoak esan da, hementxe dituzue nire martxoa eta pirileko topak. Hau da, ze ikusi dudan, ze irakurri dudan, ze ikasi dudan, baina gauza guzti horien artean niretzat degarrienak, harrigarrienak edo nolabait ez zer eragin didatenak. Liburuekin hasiko naiz, azken hilabete hauetan irakurri ditudan 3 liburuekin. Egia da orain euskaraz irakurtzen ari naizela Gose Jokoak liburuaren 2. bukatu nuen lehenengoa, ze euskaraz zeudela deskubritu nituen, enuen liburu hori irakurri eta euskaraz zergatik ez. Eta, nire irakurgaiak hauek izan dira. Lehenengo liburua Adria Guazileen Armarioz y Barrikadas da. Liburu honen pertsonaia Oskar deitzen da, 15-16 urteko nerabe bat da, institutuan dagoena, eta bere bizipenak eta bere burutik pasatzen diren ideiak kontatzen dizkigu, partekatzen dizkigu, eta oso interesgarria da munduarekiko duen ikuspegia. Ni nerabe nintzenean irakurtzea gustatuko litzaken liburu bat izango zen. Bigarrena, Los 7 maridos de Evelyn Hugo, Taylor Jenkins Reidena zue, ez dakit nola deskribatu, Uxue Raskin... No zara? Nire lagunak oparitu zian nire urtebetetzearengatik duela urtebetez, ja geratzen dira 30 egun baino gutxiago, de hecho 28, 27. Grabatzen ari naizenean 23 da, berez 29, beraz bihar 28. Eta ez dakit nola deskribatu irakurri beharrekoa. Badu dena, badu drama, badu maitasuna, badu abentura, badu ere amorratuko zaituzten gauzak, badu ikuspegi feminista, eta oso guaia. Aspaldian ez nuen horrelako liburu bat irakurri, hainbeste emozio eragin didana, de hecho, egon zen zati bat negarrez, en plan, zapia eta guzti negarrez egon nintzena. Gomendagarria, txotxali. Eta bukatzeko Albert Espinosaren Que bien me haces cuando me haces bien.
Espinosaren azken liburua ere irakurri dut, eta bueno, pilo bat gustatzen zaizkit bere historiak. Espinosa El Mundo Amarillorekin deskubritu nuen, eta nire aurrean mundu berri bat zabaldu zen. Bueno, mundu berri bat baino mundua ikusteko beste modu bat. Eta ikusten duzuen bezala asko gustatzen zait mundua ikuspuntu ezberdinetatik, altuera ezberdinetatik, posizio ezberdinetatik eta munduko leku ezberdinetatik ezagutzea edo ezagutzera hurbiltzea. Eta bueno, hau da historia laburren liburu bat, niri egia esan gaizki nagoenean edo neure buruarekin berkonektatu behar dudanean edo saturatua nagoenean eta behar dudanean negar egin, Alberto Espinosa irakurtzen dut. Ikusentzunezkoetara egingo dugu salto, kasu honetan primera plataforman daude. 2 telesailen inguruan hitz egin nahi dizuet. Lehenengoa Derby Girl deitzen da. Bertan Lola Bouvier da protagonista, 25 urteko izotz patinatzaile profesional ohia. Nerabe zenean txapelketa oso garrantzitsu batean, ezakit, okerez banago olimpiar joko batzuetan edo munduko txapelketetan erorketa bat izaten du, berarentzat krisia da hori eta krisian sartzen da eta bueno, ikusten da nola ja 25 urterekin nolakoa den bere bizitza, nolakoa den bera, eta bueno, oso polita da ze bide horretan topatzen du roller derbia ezagutzen ez duzuen erako patinetan egiten den neske osatutako taldeek egiten duten kirol bat da, oso kuriosoa. Badago pelikula bat, White Pit, Euskal Herrian badaude roller derbi talde deixente, eta bueno, gonbidatzen dizuet hau ikustera, eta Kanibala Darbakarraen taldearekin barre itzelak egitera. Asko gustatzen zaitze emakume eredu ezberdinak edo profil ezberdinak agertzen dira, eta jorratzen dituzten gaiak, ikuspuntuak, aspaldiz nuela hainbesteko barrerik egiten horrelako telesail batekin, da nire telesail gogokoenetako bat. Bakizue umore tonu britaniko hau, pues hori dauka. Eta bigarren gomendioa, primera plataforman ere, My Mad Fat Diary da. Rai izeneko neska bat, nerabe bat da protagonista, nerabe arrunta normala izatea gustatuko litzaiokena, baina ez da nerabe arrunta, eta hemen, lehen aipatu dizuean liburuan Armarios y Barricas honetan, kasu honetan, Raeren ibilbidea, bizitza eta ikuspegia ikusiko dugu. Ez dago bakarrik, lagun kuadrilla bat dauka, eta oso interesgarria da sortzen diren inertziak, harremantzeko moduak, bakoitzak bere autoirudiaren eta identitatearen eraketa horretan zenolako bidaia edo prozesua egiten duen ikusteak, eta benetan asko gustatu zait, pendiente nuen aspaldi, eta azkenean aukera eman nion, eta wow, benetan, nire telesail gogokoenetarikoa bihurtu da, Derby Girlekin batera, baina ez da hain humoretsua, eta bueno, zer esango dizugu, nor daukagu, Raeren lagunaren pertsonaia antzesten, ez dizuet esango, hola, sartzen zarete eta kuskuseatzen duzen, baina crash maximoa. Bueno, baditut 2 crash maximo telesail honetan, pasa bat, ze guapoak, ze guapeak. Eta ja bukatzeko sortzaile gomendio bat, 2 egingo ditut, ez bat. YouTubeen Andrea González, euskaraz sortzen du, askotariko lifestyle moduko bideoak egiten ditu, eta naiz bere superfana, bai bere kanalarena, bere edukiarena, bere komunikatzeko moduarena, eta eske barre asko egiten dut berarekin, eta baita bera pertsona bezala nolakoa den asko gustatzen zait. Eta bigarrena, TikTokera egingo dugu jauzi, duela 2 bideo ja ezagutu zenuten, ametsu du izena, ametsin, eta TikToken lekuetako bideoak igotzen ditu, hau da, erakusten dizkigu, orain arte, Nafarroako herri ezberdinak nolakoak diren, kontatzen dizkigu txikeriak, eta nola baita esatearren, gure gida turistiko pertsonala bihurtuko da. Aurreko top-topen bideoan aipatu nuen nengola superengantzatuta albahaca eta kanela infusioari, pues azken aldiko nire engantzea da alberginia, hau da, berenjena, zegoxoa den
denboraldikoa da. Begiratu sarean ze errezeta pilo bat daude alberginea sukaldatzeko. Eta bueno, ekipo, ona arte gaurko bideoa. Atzo liburuaren eguna izan zen, ez dudala komentatu. Konta idazue, zeo zer erosi bazenuten libururen bat, ea norbaitek La Rosa bat oparitu zizuen liburu batekin batera, eta eske ez dakitzuei, baina niri gertatzen zait, badaudela munduan, bi gauza berdin duela zenbat eskuratzen dituan, eta noiz eskuratzen dituan, eta zein formatuak diren. Bata da, kuadernoak edo libretak, osea, baditut pila bat hor, hasi gabe, edo beste batzuk daude hasita, baina super gutxi erabilita, eta gero dira liburuak, osea, erosi ditzazkezu, oparitu ditzazkezu, ez zuri oparitu aldizkizute, liburutegian hartu, eske marabila da, nola bizi ditzazkezun, 11.000 bizi, 11.000 aventura liburu bati esker, wow, pasaba da, eta egia da niri irakurtza asko gustatzen zaidala, eta imaginazio aldetik nahiko ongi nabilela, baina eskerrak liburuak ditugun askotan. Eta bueno, ekipo, hau esan da, igandean elkar ikusiko dugu, beti bezala txaldeko 7 eta 19 aurrera, 19 eta 19 aurrera alegia, eta badakizue, joan nire Twitter kontura, ikusi sinatzaileak, txekeatu sare sozial ezberdinetan, plataforma ezberdinetan, eta guazen euskal komunitatea sortzera sareetan ere, sare sozialetan, blog komunitateetan, guztietan, euskaraz bizitzeko aukera izan dezagu. Aio, kuadrilla!